Nik uste partio peleroso ziren gela, ez? Azkenean bi partio jugaitu honak bai arrazat eta bai arratxal eta dano goen zen hola, den bezala bi kontraxo gure ligakoek eta nahi ez nahi bi partio oso jugote egun beti torreli relaja eso punto bat, ez? Hortiken bitxute izin behar dela partioa de respeto handikua aldan onduna preparatzea, nahiz dugu, azte xeror esamara izan, ez tartien festak gertabilako, baina, nik uste taldie ondo kompetitzen digala partio honak eta bai gula ez daula kategora honetan partio horrezik eta etxeko partio izan da geuri egon behar dugula. Hombre, nik uste partio guntzan bezala hiru emalizke zela, ez? Irazteko aukerak euki genuzela, pena izin zela gu gola zartute urungo jugan behasik empatatzea eta horre pixe partio alda entzela. Galtzeko ere, nik uste biharro denbora arratxal eta egintzitula bere merituek partio emateko eta empate bat bai guen genuen lehenengo denbora ikusitea eta bai biharro denboran nahiz de behasik eman partioko ritmue ez genula ez dara euki aukera asko kontra eta partio zer izaten genula, kanpo zei baten eta punto bat minutzat ona ez jogan un partio eta ikusik ez kontra jo genuen frentien ona jago du, eta genuen puntuen. Eixe da beti horre daula liga hontan sortu dala kalendazioen zona bat, ekipo fuertin kontra segidan jokatziaz. Baina, juta dimena lehenko urtea behire eta hartza dimeteu galdu genuen zen partidu, por ejemplo, hame galdu genuen partidu beti azte kontra beti hautea tramo bat askotan jokatzen zuen nolako talde zaien kontra zure burue gexoko zentratu dutela partio horretan eta gero torrelik ez, relajaixo puntua donon irutzat ongatzen ezkun hiru partio hau bai Turin, Oiartzun eta Amerika bat aurtengo partio zaie dira zen talde batzu dira amarren barrun zartute honak eta oinarte pasegun kalendazio bai mutreku, bai Mondragon, bai Arratxal eta bezala afrontarek eula eta nire partio zaie dira tortzizun nahiak.